sea, bi igual aipatzeko, justo bueno, etaren interkiren sa bukararen eguna, urrengo egunean, pues pues emakume batekin, edadeko emakume batekin topatu nintzen hemen kalean, justu hemen behar, eta joder, besarkada handi bat eman zidan, eta bat batean negarrez, eta hori da oso unkigarria. Eta beste gauza bat, aipatzeko, pues hori, pasaren astean egon nintzen Bukaresten, Atletiken partia ikusteko, eta hori, eta jo, pues jende asko, que eskatu zidaten hori argazkiak ateratzi eta hori, joder, baina la pizkat, ni oso timidoa naiz eta ez zait bat ere gustatzen ez, baina ez zait asko gustatzen, eta baina bestalde, joder, sentitza jendearen berotasun hori, joder, eskertzeko da.